dakizuen bezala, lehendabiziko simbola da, aipatu behar duen lehendabiziko, ikustut Euskal Herria arriskuan dagoela. Dago arriskuan mundu guztia bezala, eta konturatzen klima aldaketaren azterten. Esaten da, hemendik 100 urtera, 80 urtera alda igo itxasoa metro bat. Eta mugitu beharko dira 100.000 persona. Pentsa zer eraginak hartu duen. Horren, behar dugu elkarlana izan mundu maila guztian. Enfrentamento baztertu eta segretu elkarlana izatea. Eta hortarako uste behar dira abertzaretasun bateragarriak eta baita ere guk Euskal Herrian arriskua hori sumatu dugulako denbora asko dela saiatu dira lortzen irudi propio bat. Orduan, hasi zen, hirurak bat, izan zen 1776 urtean, hau da, dendera 200 urte pasa. Gero etorri zen, hau laurak bat, ez da hori ikusten, baina jartzen dut Zaragoza. Hau izan zen, Zaragozako kolonia basko-navarra. Da, niko bitxiaz, ikusten duzue Bizkaiara, Nafarroa, enerrik ezekinek, Gipuzkoa eta Logroso dira. Osan niko bitxiaz. Gero hau, Tomas Zuztenik gaitatutakoa, dela Nafarroa eta Zazpimendiak. Ja, Zazpiagak ideia sartzen da, eta hemen ja, sartzen da gehiago modu eraldikoan. Irudia da 1880 urtekoa eta da Jose Francisco Aikebelen historikoa. Horren ikusten duzu berazken Gipuzkoakoa, ematen dio Tamainendia Gipuzkoari, Bizkaia, Araba, Nafarroa, eta hemen, hau da, Beharko bezala, Nafarroa, Bideia eta Lislorea. Eta lesue jarri Lapurdi eta Zuberoa. Zer gertatzen zen, urte horretan, Lapurdi eta Zuberoa ez zuten laskatua bere armarria horrekin. Horregatik jartzen du, Frantziako bandera, eta hemen dago idatzia, Lapurdi eta Zuberoa. Hortan, ja, hortik bederatzi, hortan, hemen sortzen da Zazpian bat. Hau da, Jan Jaurgainek egin zuela, 1992 urtean. Hortan, ja, asmatu dute, bederatzi non dela, hau eta mabi? Fakatu bila sortzitu da. Hortan da, Lapurdi eta jarri dute Zuberoako konterrizko armarrika. Eta sortxilo. Horren ja hemen azten da finkatzen hortik aurrera. Dago, ordenaren arazoa, dakizuen bezala, zein jarri lehendabiziko eta zein gero. Orduan, hemen ja, hau da mila beratzen da, hogeita hamaika. Hau egin Amantzio Horrilo Laguntia. Berazen EAJ-koa, eta ikusten duzu ja horren zela alfabetikoa. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, eta berak jarri zuen kanpoko elemento batzuk, hau dela konfesionala, San Migueleko lehen dirua, lehoia, eta enkatzen du jangoikoa eta Larrizarra, nola hitz egin dugun leloari buruz zerretatzen da hau zen alderdi batekoa, eta gaur egunean ez da alderdiak ez duela egitzen. Ez eta oso komite zen, beti grafikoki gustatzen zitazko. Orduan, hemen jarri dut ditezberdiak. Hau da, 1922koa, baina jarri horren alfabetikoki, eta hau da, gaur egun erabiltzen dena. Orduan, ikusten baguzue, daude aldaketa asko, adibidez. Bizkaian ez daude otsoak, hori ez zuen Sabino Arana, kentzeko otsoak kentzeko berak sartu zitzaion buruan eta kendu ziren. Gero norbait jarraituz ez zuen, kenduko dugu Kaileia eta hori, eta kendu zuten. Gero, Arabatik kenduko dugu esaldia, Gazteneaz dagoako kendu zen. Eta gero azkenean Lislorea zebidea Frantzia. Eta orduan, enbeste ebaketa kirurgiko egin ondoren baterazko, ez? Orduan, nire ustez, eta nire epatu duan bezala, garrantzia da zer abakitzen dute instituzio demokratikoak, segureak dira eritxeak eta punto, nez eta bere alkorra izan. Orduan, nire eritxez, bezala, tradizio zalea, gehiago gustatzen zen, hau, zebida betikoa esan dezakon. Baina, Bizkaian esan dute horrela izan behar dela. Hango batzorde orokorrak, eta Gipuzkoan onartu zen ere beste modeloa, okoa. Iruditzen zain hori onartu behar dela, ze demokratikoki onartutako instituzio batzuk hori erabaki dute. Eta errepikatzen dut nez eta niri gehiago gustatu hori okoa. Zer gertatzen da, zoi joate pasarete Lapurdira ikusko duzu hau bakarrik. Hau da, niretzat
hegoaldeko imperialismoa. Esaten dugu, kendu behar dela islorea, bereiek ez dute egitzen. Orduan, uste dut, arrazoi berarengatik errespetatu behar dela, eta hori mantendu. Eta, orduan, esaten da hor, ni pentsatzen dut, gainera, Euskal Herria neurri batean, ez dela jarri behar Frantzia edo Espainiar abertzaletasunaren kontra. Nik uste dut hori dela, ez dela bat ere aproposa eta galtzen dira asko. Baizik eta gure helburua izan behar dela lortu geure irudia, gure gizartea. Eta bestean, egon izan beste gizartekoa ez dago problemarik, ez? Orduan, eta eraldikari dago kirez, labur bilduz. Nik uste dut, orain arte konsensuak dena da orden alfabetikoa. Mantendu dezagun, ja konsensuak txiki bat baldin badugu mantendu dezagun. Gero, aipatutakoa instituzio demokratikoen erabakia, hau da, Bizkaia horrela, Gipuzkoa horrela, baina Lapurdi horrela, eta Araba badago bezala. Gero, formari dagokionez, eta hau badu bere garrantzia. Forma hau karratua bezala da, hobea, ze hau, dela armarri gotiko bat, triangularra, kentzen dio tokiak, Zuberoa eta Lapurdi. Hor ikusten duzuen bezala, gelditzen dira, hobe. Eta, gero, egiten ez dena, armarri batean da jarri izena bat, hori ez da egiten, inoiz, beti jartzen dira simboloa, eta izena edo testo bat baldin badago karpuri. Orduan, ez hori, kendu beharko litzatekeela. Eta gero, hemen, bildutako programan izaten da. Eta hemendik aurrera zer. Orduan, nik uste dut hemendik aurrera, esaten du jende asko, hau grafikoki dela hau baino hobea. Bada askoz barbia, du indarraileko, ez? Orduan, pentsatzen dut, nire ustez egin beharko zela orden alfabetiko jarraituz eta zerbait garbiagoa zentzu horretan. Horrekatu, ez dakit. Oso da, hori. Galdera txiki bat bakarrik. Demokratikoa hori izan zen, no izan zen hori aukeatzeko bat edo bestea. Demokratia dirudia hori gaudela eta existitzen demokrazia. Hori izan ez publikoki. Bueno, bai, agian Ipar Korean edo izango dugu, baina... Bueno, hau lehenizien, komentatu dudanez lehen hori, zen eta bandera behen notean, hau pizkoa bat pasatuko du, komentatu dudana, bazkone zatik eta alde batean zen Eskuina, Aragon eta Nafarroan, gure aldea, Nafarroa zela, hortxe dugu bandera, lehen erdiaroan, armarria bandera osoa betetzen zuen. Eta hori ikusten dugu Europa osoan. Armarri guztiak, pero bandera egiteko momentuan, bandera osoa, armarria zabaltzen da bandera osoa. Hemen erdiaroan, 1900 urtetik aurrera, gaztela, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Arabiosa jaten du eta gaztela barruan geratzen da. Gero, hemen Lapurdi eta Zuberoa Guiena barruan daude, hau Inglaterraren menpe zegoen, 1450 urte arte, horregatik Lapurdi eta Zuberoa geratzen dira Frantziatik kanpo 300 urte. Lehen aipatu dugun Andonik aipatu duzula Lapurdi eta Zuberoa zutela armarririk, eta horregatik ere zuten beste armarriak, eta Euskal Herriko armarrian, ikusten dugu zazpiak bat, erabiltzen da Uztaritz eta Mauleko armarriak. Zuberoa eta Lapurdi armarririk ez zutelako. Dira hiriburuak. Uztaritz, Baiona Lapurditik kanpo zegoen, eta horregatik dira armarri hori. Hemen ikusten dugu gaur egungo egoera. Hemen ditugu bi autonomi erkidegoak eta iparralde dago beste autonomi handi honetan dela Akitania berria. Hemen ikusten dugu nola Euskadik baduela bere armarri ofiziala eta Nafarroa garaiak berea. Gero, sortu zen
armarri bat, nola Nafarroako armarria txikitzen zen, honen barruan sartzeko. Orduan, egiten armarri hori, Nafarrentzako kaltegarria da, Nafarroa txikitu behar duzu, beste armarri batean sartzeko, historian zehar, armarririk garrantzitsuena Nafarroakoa zela. Hau sortu digu orain gauden arazo barruan. Hemen ditugun bi bandera ofiziala, Nafarroako armarriarekin eta ikurriña, lehen aipatu dudana, hau izan zen batzen gintuena eta orain zerotik hasi behar garela. Bandera gorritik, noraino heltzen garen. Hemen, ezagutzen ditugun bi armarri hauek, hau Erresuma Batukoa da eta Espainiakoa, bai? Hemen ikusten dugu Inglaterrako lehoiak, hau da Eskoziako armarria, lehen aipatu dugu nola duten bandera bat, hori da txuria eta urdina, eta hau armarria. Eta hau Irlandakoa da. Orain Irlanda ez dago Erresuma Batuan, baina Ipar Irlanda oraindik dagoenez mantentzen dute Irlandako armarria. Eta oso bera gertatzen da Espainiaren armarria. Lehenbizi, Inglaterran bezala, lehenengoa jartzen da armarririk importantena armarriak egin duenarentzako. Inglaterra Erresuma Batuko estaturik importantena da, eta Espainia Gaztela da. Espainia Gaztelatik sortu da. Horregatik, Gaztelatele hori gainean daude, eta behan Aragoiko koroa, Katalunia, Valencia, Baleares, eta azken tokian Nafarroa. Orduan, nik uste dut armarriak alfabetikoki ez direla egiten nioen. Horrela, kateekin da. Espainia kateekin. Bueno, ofiziala kateak erabiltzen dute, hau montaje. Eta txilienak Granada da. Hori da, bai. Orduan, armarri guztietan lehenbizi herrialde importantena da. Eta jean jaurlain zazpiak bat sortu zuenean, lehenbiziko kuartelean Nafarroa jarri zuen. Gero, aeraldikaren araua dela. Eta gero, horren alfabetikoki, batzuk asmatu zuten beste armarri hori, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gainean geratzen direla, lehenengo tokian, importanteenak, eta behan, eta txikiagoak, dirudi herrialde hauek garrantzi gutxiago dutela. Hemen, mapa honetan, lehen azaldu dudana. Nahi baduzu gehitu, Euskadiko armarria eta Nafarroarekin horrela ez da egin behar. Nafarrokoa txikitu, hemen sartzeko, ikusi dugu azken 70 urte hauetan ezinezkoa dela. Horren gauden moduan horregatik. Beste modu bat da, behitu bat eta bat. Nafarroa garaia erkidegoa eta Euskadikoa, orduan geratuko zen armarri bat eta bat. Komunitate bakoitza bere tokia. Nafarroa da Euskadiko lurraldetasunez ari naiz handiagoa da. Bai izango dugu Bizkaian biztanle gehiena daudela, milioi bat eta piko, baina lurraldetasunez pisoa, pisu bizuala, Nafarroakoa iaia Euskal Herriaren erdia. Orduan horregatik, pentsatzen dut, herria izan behar duela armarria. Eta hemen geratuko zen Euskadiko armarria. Eta hemen geratzen den azken zatia, lapurdi eta zuberoak erabiltzen duen lehoia, hemen zara daiteke horrela geratuko zen. Nire proposamena bai, Nafarroa, horrek bizoaki,
erdia, eta beste erdian Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, eta iparralde Lapurdi eta Zuberoa. Hau, pensatu dut, transizio moduan. Estatu bat izan arte, momentuz orain, Nafarroko armarria, bada jende asko, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan ez dela Nafarroarekin sentitzen. Eta, bitartean, batutak egon arte, edo independentzia lortu arte, hau da, nik proposatzen dudana, erabiltzea, batez ere, ez egitzeko erabiltzen armarri hori ez dela Nafarrentzat oso egokia. Usten gaitu behan eta hau nire proposamena. Eta, espetu bat izango garenean, horrela hau izan zen gure armarria garaian, iraganean, historiagatik eta Europako beste estatuak bezala, lehen daitatu da, Irlanda, Eskozia, denak erabiltzen dute Erdi Aroan erabiltzen zutena, Katalunia. Katalunia Erdi Aroko armarria du, ez dute asmatu armarri bat Girona, Tarragona, Barcelona, hori gainditu eta dute. Guk oraindik zazpiak bat erabiltzen dugu, zatiketarekin oraindik sakontzen gara. Eta batzeko modu bakarra ikusten dut hau dela. Venga, intervenzioak. Aurreko armaria polita, baina nik uste dut nik nahi badut burua argitzeko bestearen importantzia espetzen, esan izan behar da iritsi, aurreko armaria, denengo Nafarra eta gero bestea, nik dut importantzia bat du Nafarra. Interpretazioa, ikusten dugun interpretazioa da, zer da, bizta sartzen daba, ni bat batean ikusten du Nafarra, jaten gaitu. Orduan nire orden, izan behar da, eskerrekoa izan zara besteak, eta eskuina Nafarra. Zaten naiz? Aurreko armaria, jaten gaitu. Importante ez da, importante iritziak ala, ni normalean zerunez, horretzerati alako bileretan, gustatu zait, ikasten du asko, baina gero burua argitzeko. Orduan, kontua ez da handia, basua, txikia, altua, kontua ez da hori. Orduan, Nafarra, ni ustez, eta bukatzeko, baita interpretazioz ikurriña, nire ustez, Nafarra sentitzen da handia, baina gero, nortasuna gero, eskuntza zer den, hitz egiten duen arabera, pertsona zer den. Hitz egiten duen arabera, nola, zen eskuntza, zen moduan, zen ematen du importantzia. Horrezatik dinot, Nafarra handia da, baina kontzientzia, hori da zateko. Denak, bai Bizkaitarrak, Arabatarrak, Gipuzkoarrak, denak algarela Nafarra sentitu. Zailagoa da, Nafarrak, Gipuzkoarrak sentitzea. Ni lehenengo persona, pero besteak. Yo solamente del Saskiabat que habías presentado de Euskal Herria, que está el orden es el orden alfabético de los reales. Lo único, yo propongo que en vez de ese orden sea el orden heráldico. O sea, el orden heráldico, y entonces tendría cada uno el mismo tamaño, pero cambiaría el orden. O sea, lo primero estaría Navarra, con el mismo tamaño que Yaurgain. Sí, es que el de Yaurgain es el correcto heráldicamente. Entonces yo pienso que eso no tiene contestación. Si tú haces una armaria, un escudo con el orden, que claro, en heráldica es el orden de importancia política, ¿no? Pero bueno, pues tiene, o sea, yo creo que Navarra pues bueno, tiene ese contenido, como pasa con Aragón o como pasa con Castilla o con otros. Entonces, Navarra, Vizcaya tiene muchísimo peso, yo creo que iría a continuación, luego iría a Guipúzcoa, luego Álava y luego los de Iparralde, que son más pequeñitos, no sé, han tenido mucha menos importancia. Heraldikari dagokionez, familien heraldikaria, horrela dago oso hori jarrika, zuen baldin baduzu, dago aituena bat jartzen hemen. Aitaren aita,
amaren aita, aitaren ama, eta amaren ama. Hori da horrela dago erabakia. Heraldika publikoa dagoenez, eta desberdina. Ez dago arau garbi hori. Claro, azten bagara jartzen, sei lurraldetatik zein den garrantzi maila, pentsa zer fregaba sartzen garen. Horregatik, pentsatzen dut dit, eta diez, Mendeleo final de la Vascuez, Espainiar agertzaluntasuna, zuen, izen horretu egiete, erak izaten zuen orden alfabetikoa, nola alda erabili behitzazko baiet, zazpiak bat eta defenditzen dut baiet, hori, arabak ez diain gardiak, hor, konsensorako, Seguro, en lo de la heráldica alfabética, en la corona de Navarra cuando se pierde la Navarra peninsular y las provincias peninsulares, entonces recompone un escudo que lo tienen en vigor hasta la Revolución Francesa, de alguna manera, o por lo menos durante el siglo XVI y hasta principios del XVII, en el que está Navarra ocupando la esquina de arriba a izquierda, y luego van todos, Bearne, me parece que va a continuación Bearne, Foix, o sea, van bajando en ese orden. Al final está Albrecht, el país de la Albrecht. Pero ve bajando, ¿a quién te pones antes? ¿A Álava, Guipúzcoa? O sea, ya, ellos pusieron Bearne, claro, Navarra y la soberanía de Bearne. Y aunque Navarra era muy pequeña, porque era la bajada solo, pero lo pusieron porque era el reino, la cabeza, y entonces a continuación el señorío. Oiga, Arraso ya su punto de Tarmaña, y que lo da por Arraso. Bueno, a ver, ese escudo. Arrasoa konpontzen dator ni, batez arauak ezagutu egiten dira, bai. Baina ez badatozkigu ondo, aldatu egiten dira, eta moztu daitezke. Bestetik, Sabinok ere, ematen du azkenean Sabino salerik zutzuena, baina ikusten dut, haiek ere arazori ikusi zutela, eta izuzen ere ikusi zuten, herrialde bakoitzerako bandera bat, baina zazpiak bat hartu zuten zergatik. Denok, herrialde guztiak, maila berean ipintzen gaituelako, eta oso modu errez batean, naiz eta heraldikaren legeak gainditu, berriro legeak, herritarren zerbitzutara ipini dira. Eta ez badira zerbitzutara ipini, aldatu egiten dira. Ondorioz, orden alfabetikoz, eta oso ondo ikusten dut. Gainera, utzikitzen dut, Nafarroak, zazpiak batean, badaukat espazio gehiago, eta gainera zentralitate osoa, eta gainera koinziditzen du, hain zuzen ere Bizkaia dagoena, eta Nafarroarekin batera. Hain zuzen ere geografikoki ez gaudenak, eta urrunen gaudenak neurri batean. Eta bestetik, egia da, herrialde bakoitzak 1000 urte inguru daukala, eta egia da ere Nafarroak, kanpotarrek idatzitako historiaren arabera, 1000 urte inguru daukala, Nafarroak, Navarruz, baina, aipamenik zaharen, alde horretatik bakarri daukazuren navarrista batzuk, nolabaiteko aldea, ez? Eta bestetik, zazpiak bat bizitzen dut. Zazpigarela, tradizioan ere oinarritua baita, eta irasle batzuk izan zutelako, urte inguru horrela, eta zazpiek bat egiten dugu eta ikusten dut, ez dagoela oraindik ere, Euskal Herria osotasunetik eta herrialde bakoitzetik eraikitzeko aukera. Eta gerazkenen aipatzen dute Euskal Herria estatu bat izango danean, asko da zen. Euskal Herria ez da estatu bat izango, egeko estatu bat izango. Iritzi gehiago? Hori galdera bat, armari hori, eskudu ez? Eskutua. Zorkoa zan, eskudu ez erabiltzen zutenako. Horain, oso baita da, horretak komazak esan du, baina behin ez aituari entzunion, eta kondo dago, saltzeko hostia. Zatea, bilera ziren, da azkenan bat egiten gaitu egin da hori. Eta honek izan izango eskudu reforzatzeko dena? Bloka, zuk esaten duzu bloka. Bloka, ez blokak ez dira, tabakizu zergatik kan? Bloka, la bomba, modelada. No, pues a ver, Hoxe nire. temporada izan zartzen, zer
behin da berez ateratzen den gaia da, bai? Bai? Nik uste zure entzun. Bai, zetik, gaur egun kateak, eta agertzen jene nola Borobiltxoekin da, esaten da pasori izela eskudo reforzatu bat, balio hori gabea. Tordenor, ikertu ezkero pixkat eta badaude lanak, egitzen baita ere, Benitez Pilarek idatzizun baita ere, libro de armenian. Bien artean idatzizun sarrera bat, bai. Eta orduan esaten da, egia da, garai baten Europa osoan, zaudela armariak egurrezkoak, baina gero reforzatuak. Eta hori ditzen zitzaion, bloka. Hazen blokado. Joi, Europa osoan, bai? Gero egin zen, esan ditek, eraldikaren moda zen armarien erdian simboloak sartzea. Batzu sortu zezaketen lehoi bat, gaztelu bat, ja signifikado bat egin. Eta hori, Nafarroako armarriaren deskripzioetan dela blasonamiento, esaten da, eskudo bera zer den, ja oso hasieratik, esan daiteke 1000 inguruan bai, Nafarroako armarria deskribatzen dute karbunkulo bezala. Zer gertatzen da? Karbunkuloren itxura eta gero reforzoren itxura antzekotasuna dagoela. Baina karbunkuloa nahiko argi dago definituta dela simbolo heraldiko bat, signifikado dun bat, eta bere signifikadua dela erditik ateratzen den, argi batetik ateratzen den izpiak. Eta hor dut, Nafarroko errege, ja dago Sancho Segarrena, eta gero baita ere Teobaldo, eta hor joaten da definitzen bai. Hasiera batzuk Borobiltxo gabe, baina hasieratik da, karbunkulu modura, signifikatu batekin, eta gero ja berandu gazten dira horiek kateekin konfunditzen edo pentsatuz katea direla, Navas de Tolosako leyendarekin eta hori, baina igual, 3 urte beranduago. Eta azten dira, horiek katengatik ordezkatzen. Baina pixkat, hasierako jatorria, armarriarena, Nafarrokoarena, izango zen karbunkulua. Justu kontziditzen du reforzoren itxurarekin, baina beste gauza bat da. Eta aprobetxatu zuten igual baita ere reforzo hori urrezko koloreaz, eta erdia Borobiltxo batekin, eta gero nintzuten itxi, zetik Europa oso bere karbunkulu asko daude. Eta karbunkulua bere artean desberdintzeko, Nafarrokoaren autua izan zen, fondo gorri bat jartzea, gero Borobiltxoekin jartzea, zetik beste inork ez dauka, zetik badaude beste herrialde batzuk, zituztenak karbunkulua, baina bereizi behar da. Eta gero istea. Eta ja itxita gelditzen da, simbolo hori, eskudo hori oso definituta beste Europako beste eskuduetako. Ez da, esplikatu izola, eta? Horien pasatzen gara horremo puntura ja orduan, bai? Ez dago bezeiak hori. Bueno, ditu hori. Erdiko esmeralda hori, Horreagako monasterian dago. Orduan egin zioten analizi bat, fenomenologikoa, eta atera da dela Kolombiatik ekarrikoa. Nafarroko erreinoa hain edizia da Resuma, Patxi, utzein ondo. Euskal Herria? Hor, justu hori esaten da, Nafarroko armarriaren erdiko zati hori esmeralda dagoela Horreagan, eta han ikertu da, Kolombiako esmeralda badela, hori horrela argitu da. Prozesak 1600ean edo horrela handik ekarria bai, baina erdian berde modura ez da esaten esmeralda bat zela, ari bixi bat, berdea, hori horien arte dauka bertan ongi definituta, ja 1600etik hori eta hori da zita. Gero, esmeralda Horreagakoa, zinez eta zalasoa izan, horrek ez du esan nahi erdian berdea jartzea dena zalasoa denik. Eta horrek ari dut hori, horrek ez du esan nahi